Lurralde koexioak 6 milioi euro esleitu ditu Lesaka Almandoz Jesa, Arazuri, Urroziria, Olejue eta Berako zeharbideako betzeko. Nafarroko gobernuak 4 milioi euro inbertitu ditu datuak prozesatzeko zentroaren gaitasuna bikoizteko. Landa Garapeneko departamentuak eta Nafarroko toki ekintzako taldek Rural Mod kanpaina abiarazi dute landa eremuetako estereotipoekin amaitzeko. Nafarroak bere lidergoa indartu du nekazaritzako elikagaien berrikuntzan Sandbox Agriftek aurkeztu baitu Bruselan. Joaquin Maia Iruñeko musika eskolak astelehenean irekiko ditu ikasle berriek 2025-2026ko ikasturterako ikaspostua eskatzeko epean. Uztailaren 24tik 27ra Lakuntzan izanen den Atortxurrok elkartasun jaialdian 63 talde iragarri dituzte dagoeneko eta guztira 100 talde izango dira jaialdiko 5 eszenatokietan. Izpegiko 7. igoera rallia maiatzaren 3an ospatuko da, froga Nafarroko mendi igoeren txapelketarako puntuagarria izango da. Lurralde koexiorako departamentuak herri lan eta azpiegituren zuzendaritza nagusiaren eta toki administrazioaren zuzendaritza nagusiaren bitartez 6 milioi euro inbertituko ditu Lesaka, Almandoz, Jesa, Arazuri, Urroziria, Olejua eta Berako zeharbidea berritzeko. Lurralde koexiorako kontseilaria Txibitek nabarmendu duenez, zeharkaldiak funtsesko azpiegitura dira udalerrien mugikortasunean eta horiek egokitzea funtseskoa da zirkulazio segurua eta arina bermatzeko. Inbertsio hauekin gure herrietako lurralde orekarekin eta bizi kalitatearen hobekuntzarekin dugun konpromisoa berresten dugu. Jarduketa horiek inbertsio handia dakarte tokiko bide sarea hobetzeko, gidarien eta oinezkoen segurtasuna indartuz eta azpiegitura irisgarriagoak, funtzionalagoak eta udalerri bakoitzaren errealitatera egokituak bermatuz. Zehazki Lurralde koesiorako departamentuak 576.435 euro bideratuko ditu Lesakako zeharbidea berritzeko. 755.304 euro Almandozko zeharbidea berritzeko. 789.661 euro Esarako. 561.221 euro Arazurirako. 405.000 euro Urroz hiribildurako, 516.734 euro Olejuarako eta 1.186.813 euro Berarako. Hitzarmen horietan jasotako esku hartzen artean daude zorua berritzea espaloiak handitu eta egokitzea, dranatzea hobetzea eta zerbitzu eta argiteria sareak modernizatzea. Hori guztia azpiegitura horiek egungo mugikortasun eta irisgarritasun beharretara egokitzeko. Nafarroko gobernuaren datuak prozesatzeko zentroa inauguratu du Nafarroko lehendakariak. Azken hilabetetan egin diren handitze eta modernizazio lanen ondoren, lan horiek 4 milioi euroko aurrekontu izan dute, Espainiako gobernuaren berreskuratze eta resilientzia mekanismoren funtsetatik eratorriak. Funts horiek unibertsitateko berrikuntza eta eraldaketa digitaleko departamentuak eta nasertikek jaso dituzte. Lehendakaritzako eta berdintasun departamentuari atxikitako enpresa publikoak, administrazio publikoak modernizatzeko ekimenak gauzatzeko. Lehendakariak bere bizitan azpimarratu duenez, handitze honekin administrazioaren datuak hartzeko gaitasuna irabazteaz gain, beren zerbitzariak ingurune seguru eraginkor eta Nafarroan kokatuta dauden enpresei eta bertze erakunde eta batzuei eskaintzen dizkiegu. Txibitek zehaztu duen egitura berriak informazio sentikorra hartzeko eta tratatzeko balioko du, ala nola, historia kliniko digitala, zerga informazioa, polizia espedienteak edo hezkuntza duten ikasleen datuak. Beraz, teknologikoki konplexo den ingurune baten atzean erabilgarritasun praktiko nabarmena dago, eta horrek gure egunerokotasunean eragiten digu, azaldu du. Landa Garapeneko eta ingurumeneko departamentuak eta Nafarroko toki ekintzako taldeek, hau da, Zederna Garalur, Eder, Partzuergoa, Teder Elkartea eta Erdialdeko Garapeneko Partzuergoa, herri gogotsuak, herri biziak ekimena jarri dute abian. Ekimen horren helburua da landa eremuetako estereotipoak desagerraraztea eta haien potentzialtasuna gazten
pertzepzioteatik erakusteko lankidetzan aritzea. Landa Garapeneko eta Ingurumeneko Kontseilaria Ayerdiren arabera, landa eremuetako gazteak funtsezkoak dira gure herriek dituzten potentzialtasunak eta aukerak ezagutarazteko eta landa ingurunera persona gehiago erakartzeko. Gazteria beharrezkoa da gure herria bizirik eta aktibo mantentzeko eta haien esperientzia kontakizuna funtsezkoa dira bertze persona batzuk erakartzeko. Adibide horiek ikusarazteko Rural Mood kanpaina jarri da abian ekimenaren barruan. Kanpaina hori 12 bideoz osatuta dago eta gazteen testigantza errealak biltzen ditu. Herri batean bizitzea etorkizunez, abantailaz eta aukeraz betetako aukera dela lehen personan kontatzen dutenak. Bertzea bertze, Itziarren historia Madrilen hezi zen eta bere jaioterrira Tafallara itzuli dena profesional gisa garatzeko eta marketing estudiotik bertako saltokiei eta enpresa txiki eta ertanei aholkuak emateko. Alvaroren kasua famili medikoa izaban, bikotekidearekin batera bien alaba azteko aukeratu izuena, Danielarena Barcelonan ikastera joan zena, baina azkoienera itzuli zena artisau gozotegi baten lekukoa hartzera eta komunitatean bizitzea faltan sumatzen zuelako. Hemen gelitza, baserri mundu gustatu izan zai beti eta hemen gelitu nintzen lanian ordutik. Hemen guk mantentzen dugu herri inguru hau, animalien artean bizitza hau, natura mantentzea, eta nik uste dut arras onuragarri dela nire bizitza personalera. Nafarroak nekazaritzako elikagaien berrikuntzaren aldeko apustu estrategikoa eraman du aste honetan Bruselara. Soundwash Agri-Footage programaren aurkezpenarekin froga, ingurune hori nekazaritzako elikagaien baliokatean soluzio berrien sarrera bizkortzeko diseinatua dago. Erregulatzaileentzako datuak sortuz. Elikagaien teknologia eta segurtasunerako zentro nazionalak kudeatzen du. Proiektua eta Espainiako, Nafarroko eta Errioxako gobernuek babesten dute. Berrikuntza eta araudia lerrokatu nahi ditu esparru arautzailea estatu mailan zein Europa mailan eguneratzen lagun dezaketen ikaskuntzak sortuz. Joakin Maia Iruñeko musika eskolak gaur apirilak 28 ireki ditu ikasle berriek 2025-2026 ikasturtean izen emateko epea. Interesa dutenek maiatzaren 16 arte egin behar dute eskaera, 010 edo 948 420 herritarrentzako arreta zerbitzuaren telefonoan edo vbikoitza.pamplona.es Eskola de Musika eskolaren webgunean. Eskaera gehiago erregistratuz gero, eskuragarri dauden plaza baino zozketa egingo da. Udal eskolak arautu gabeko irakaskuntzak eskaintzen dizkie 7 urtetik gorako aurrei eta bai eta aldez aurretik izen emateko epea hasi aurretik Iruñan erroldatuta dauden gaztea eta helduei ere. Ez da beharrezko aldez aurretik musika ezagutzak izatea. Udal zentroak konserbatorioko gradu profesionalera sartzeko probetarako prestakuntza ere eskaintzen du. Hezkuntza eskaintzan musika hizkuntza korua eta 23 instrumentu sartzen dira, akordeoia, bombardinoa, kantua, klarinetea, kontrabaxoa, fagota, txirula, gitarra, oboea, perkusioa, pianoa, saxofoia, tromboia, trompa, trompeta, tuba, txistua, biola, biolina, biolontxeloa, gitarra elektrikoa, baxu elektrikoa eta bateria. Behin izena ematea bukatuta, maiatzaren 21 asteazkenean argitaratuko da plaza hutsen zozketan parte hartzeko baldintzak betetzen dituzten personen behin-behineko zerrenda eta erreklamazioa aurkezteko epea zabalduko da maiatzaren 26 arte. Zerrenda guztiak ikastetxearen webgunean eta ikastetxeko iragarki tauletan argitaratuko dira. Hogeita lau talde berri iragarri ditu Atortxurrok elkartasun jaialdiak. 73 talde iragarri dituzte, dagoeneko eta guztira 100 talde izango dira jaialdiko 5 eszenatokietan. Uztailaren 24tik 27ra 30. edizioa eta azkena izango dena ospatuko dute Lakuntzan. Oholtza gainean izango diren 24 talde berriren izenak iragarri ditu. Atortxurrokek Anestesia, Zetak, Delirium Tremens, Barniz, Bizardunak, Descontrol, Arkada Social, Reincidentes, Kaleko Urdangak, Kop, Zeamaiz, Las Niñas del Corro, Mirua, Potato, Nafarroa, 1512, Nasker,
Odei odolkiak ordainetan, Spetlan, On, Talko, Juantxo eskalari, Larrudeban eta Set eskalariak. Xiberotx, Xutik eta Zaunka. Honezkero Euskal Herriko musikari mitiko zenbaiten itzulerarekin batera 63 talde iragarri dituzte dagoeneko eta maiatza amaieran kartela osatuko duten bertze zenbait izen ere aurreratuko dituzte guztira 100 talde izango dira jaialdiko 5 eszenatokietan. Lau zortzi bat, bi, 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 lau zortzi. Hamasei hogeita hamabi, bakoitzari bere beharren arabera, bakoitzak daukana jarri. Denak ea eta bakarrak, inorez da bat bakarri. Zure askatasunak askatzen hauni. Zure berdina ez da zure txaia, lakuntzan gaude, aizpata nahiak. Bide nezizteko bide bakarra, auzo lanaren indarra. Badatorotza. Zuk heldu bat, nik beste bat, orain abiatzeko bagara lau. Nahi beste gau, nahi beste gau. Zuk ardoa, nik zilarra, elkar helduta biterdi gara, batera biterdi gara. Bat, bi, lau zortzi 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 bat, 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 lau zortzi. Maiatzaren 3 larun batean Erratzun izpegiko rally igoeraren 7. edizioa ospatuko da. Nafarroko Automobilismo Federazioak eta DRS Racing taldeak antolatuta. Froga hau Nafarroko mendi igoeren txapelketarako eta mendi gidarien Nafarroko Junior trofeorako puntuagarria izango da. Goizeko 9:00tik 12:00 Erratzuko pilota lekuko aparkalekuan egingo dira egiaztapenak. Lasterketa ordu 1:30 hasiko da eta 4 txanda entrenamenduko 2 txanda eta 2 txanda ofizial izango ditu. Errepidea ordu batetan moztuko da eta lasterketaren ondoren 7:00 sari banaketa egingo da Erratzuko plazan.